Jaurlaritzako bozeramailea da helburu politikoekin erabili. Euskaratik hezkuntzara salto, EAJak eta PSEek aurkeztutako zuzenketak hizkuntza ereduak eztabaidaren lehen lerrora ekarri dituenean, EH Bilduk auzi honi buruz eta oro har euskalduntze prozesuaz egiten duen hausnarketa ezagutarazi du. Egungo D ereduari buelta bat ematea eta sisteman orokortzea finkatu du helburu gisa. Goiz honetan egin du agerraldia Ikoitz Arrese EH Bilduko legebiltzarkideak. Erne. Gidatuko gaituen lehenengo printzipioa izango da hezkuntza akordioarekiko leialtasunarena. Eta bigarren printzipioa perspektibarena. Euskal Herria Bilduk aurretik dugun erronka honen aurrean perspektibaz jardungo dugu eta herri bokazioz jardungo dugu. Ostegun honetan, osoko zuzenketak eztabaidatuko diren honetan, Euskal Herria Bilduk ezezkoa bozkatuko diegu osoko zuzenketa hoiei, azken finean, lege on bat izateko nahia eta eztabaidaren aukerari ateak itxi nahi diotelako. Euskal Herria Bilduren ahal egin zintzoa mahaigaineratu nahi dut, bi gauzetarako bat, 93ko Euskal Eskola Publikoaren legea ordezkatuko duen ahalik eta legerik hoberena izan dezagun, eta bi, hau guztia legegintzaldi honetan errealitate bilakatu dadin. Ordea, erronka nagusienen artean dugu pertsonen zaintzarena. Testuinguru horretan, Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri zueniaz, eta elkar zaintzeko sarea josten hasi dira, bakardadez hautatuari aurre egiteko xedearekin. Udaleko ongizate zinegotziak eta zaintzadi proiektuko dinamizatzaileek eman dizkigute proiektuaren inguruko xedetasun gehiago. Adi. Oiartzungo udalak duela urtebete abiatu zuen zaintzadi proiektua hautazkoa ez den bakardade egoeran dauden Oiartzungo helduen bizikalitatea hobetzeko zaintza sare publiko komunitarioaren bitartez. Zaintzadi proiektua martxan jarri genuen dula urte pasatxoia. Zaintzan inguruan hainbat buelta eman dizkiogu bai udal barruan eta herri mailan ebazeon kezka bat. Zaintza familiengan eroiden lan bat izan delako, edo instituzioengan askotan, ez? Eta, pixkat faltan botatzen, ez? Garai batean hain naturalateatzen zen bizilagunen zaintza edo, ez? Komunidadeak, herriak, herritarrak zaintzeoi berriro pixkat aktibatzeko ideia horrekin, martxan jarri genuen proiektu hau pixkat publiko komunitario formatuan, bai? Orduan, diagnostiko bat egin zen, herriko eragileekin, herriko hainbat zerbitzukin eta osasun zerbitzuakin bai, elkarlan bat sustatu zen, formakuntza eta sensibilizazio saio txikiak bai egin ziren, eta, jada esku hartzea martxan dago, 25 pertsona daude esku hartzen momentu honetan, eta, oin falta zaigu hankai garrantzitsuena, ez, dela komunidadea eta herria aktibatzea. Orduan, hasi dira herritar batzuk beren izena ematen, lehenengo elkarrizketak bai hasi dira, eta hoixe da helburua, ez, gu elkar zaintzea eta tartetxo bat hartzea gure egunerokotasunean ondokoa zaintzea, ez, eta batzutan, ez, ematen du konpromezu hori hartzeak kenduko digula gure egunerokotasuneko denbora asko, baina azkenean bilatzen duguna da keinu txikiak itea ondokoa zaintzeko.
Olaia komentatu narira, azkenean gure helburua da guain pixkat herria, pixkat aktibatzia, ze azkenen, zaintzadi programaren helburuetako da, zaintza sare publiko eta komunitario egitea. Hortan datza, pixkat, udalangan, familiangan ere ateatzia eta herritar bezala lantzia, ze eskaintzia dakau, askotan hori da galdera. Ni herritar bezala ze eskaintzia dakat, Oiartzun bezala ze eskaintzia dakat nire herriai, eta pixka hor pertenentzia landu, eta komentat denodak egun bezala gure gizartean denbora pixkat eskas ibiltzen gea, baina gu bai esaten deuna da, azkenean hau izan berdula aldeuna egiten, eta horregatik iten dugu lehenengo elkarrizketa bat presentatzen edo nahi dutenen pertsonantzat, eta ez behaiek karga bat bezala bizitzia. Azkenean da, denok irabazten deu, denok gea herrian parte, eta azkenean gure helburutako bada hori, ze eskaintzea dakaten eta ze jasotzia dakaten. Eta hor lantzen dana pertsonakin edo gu lantzen deuna, auzozain izan nahi duen pertsonakin da pixkat, niz eskaintzeakat, bastian ordu bete, bastian ordu bete, aztian 3 ordu, 3 ordu. Nei guza ezaita hau konpartitu nahi dut. Eta bilatzen deuna da, karga bat bezala ez bizitzea, baizik eta, aportazio bat bezala, azkenean herritarra izateko eta herria eta komunitatea aktibatzeko. Bi motatako auzozainak izango lirateke, eta lehenengoa adibidez izango litzateke dinamizatzailea izango litzakena, Hau izango litzake herritar bat, non bere denboa eskaini nahi dien, taldekako ekintza bateri. Izan daiteke puntua egitea edo astean behin gelditzen naiz beraiekin eta egunkaria irakurtzeko, Hori izango litzateke dinamizatzaileana, eta gero besteago zan auzozain banakakua. Banakakua azkenean izan daiteke, bani miren bezala nahi dut eskaini astean ordu bete daukat, orduan nahi dut gelditu pertsona hauekin bai kafe bat hartzeko edo pasiatzea joteko, Azkenean denbora bat eskaini nahi diet banakako horretan egoteko. Banakako horretan egon daiteke ere ezin balin badet ordu bete hori eskaini edo denbora luze bat eskaini, azkenean nire inguruan ditudan pertsona horiei atentzioa jarri, izan daiteke azpiko bizilaguna, bere ohiturekin jarraitzen duen, aldaketa bat jarraitzen duen egitea. Ikusten baldin bat zerbait aldatu dela, zaintzadirekin jarriko nintzateke harremanetan, eta ikusiko genuke zer gertatu den, edo pixka bat egoera aztertuko genuke. Oiartzun egiten diogu deialdia, azkenean animatzeko, komunitatea berriro aktibatzeko eta bakoitza bere aletxoa jartzera. Bada Gipuzkoan garela, Zubietako erraustegiaren kudeaketak eragindako auzi-sokak ez du etenik. Gurasosek jakinarazi duenez, orain Gipuzkoako Foru Aldundiko iraunkortasuneko diputatu eta Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko presidente Jose Ignacio Asensio ikertzen ari dira ingurumenaren aurkako delitu bat egin duelakoan. Kudeaketa bermatuta dago. Matxura gertatuko dira, eta horrekin behar dena da, azkarre konpondu eta aurrera segi. Helburua da hazkunde ekonomiko jasangarria bultzatzea eta justizia soziala bermatzea. Oinarrizko bi kontzeptu horiek elkarri lotuak daude eta reforma fiskalaren bidez indartu.
Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako sektore publikoko langilei dagokionez, 150.000 langile daude deituta grebara datorren asteko asteazkenerako, baita abenduaren 19 ere. Greba zergatik antolatu duten azaltzeko, Lab Comisiones Obreras, Steilas, Satxe eta ESK sindikatuek bilerara deitu zituzten atzorako lan harremanen kontseiluan langile horien ardura duten administrazio publiko guztiak. Hau da, Eusko Jaurlaritza, 3 foru aldundiak, Eudel eta Espainiako gobernua. Azken horren ordezkaria besterik ez da agertu. Aiara de Urreta. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektore publikoko langileak grebara deituta daude urriaren 25 eta abenduaren 19. Lanuztearen zergatiak azaltze aldera sindikatuek bilerara deitu zituzten Jaurlaritza, Eudel, 3 aldundiak eta Espainiako gobernuaren ordezkaritza. Batzarrean, Madrilgo gobernuaren ordezkariak izan ziren, baina sindikatuek salatu dutenez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazio publikoak ez ziren gerturatu. Hala negoziatzeko borondaterik ez izatea leporatu diete. Jaurlaritzak esana zuen ez dela bertaratuko eta deituratu dutenez, Arabako Foru Aldundiak eta Eudelek ez zuten erantzunik eman. Langileen ordezkariek azaldu dutenez, euren asmoa zen zerbitzu publikoen egoeraren diagnostikoa azaltzea eta grebara deitzeko arrazoiak zehaztea. Era berean nabarmendu dute haien asmoa dela komunikazio eta negoziazio bide berriak zabaltzea, langile publikoen lan baldintzak hobetzeko eta hortaz baita zerbitzu publiko beraren. Azken asteetan, Urkulluk sindikatuei egotzi die greben interes eskutuak eta EAJaren legebiltzarkide Maitane Ipinazarren esanetan, datozen astetarako antolatutako grebek eta bereziki administrazio publikorako deitutakoak hauteskunde kutsua daukate. Eta zalantzan jarri du deialdi horiek justifikaturik ote dauden. Bien bitartean, sindikatuek defendatzen dute zerbitzu publikoek okerrera egin dutela azken urteotan eta horrek ezinbestean eragin zuzena izan duela herritarrei eskainitako arretan. Bestaldetik, Laudioko Glavista enpresako enplegu erregulaziorako espedientea eten egin du epaileak. Ela sindikatuak negoziazioan enpresa arduradunen presentzia eskatu zuen eta neurri horri buruz erabakitzen duen bitartean espedientearen kontsultarako tartea etenean utzi du epaileak. Langileek 240 lanpostu arriskuan daudela salatu eta horien defentsan mobilizazio gehiago iragarri dituzte. Laudioko Glavista enpresaren enplegu erregulaziorako espedientea ikertzen ari den epaileak honen kontsultaldia etetea erabaki du. Ela sindikatuak, Autoglas eta Guardian taldeetako zenbait enpresa espedientearen negoziazioan egotea eskatu zuen, enpresa talde bat eratu altzutela ulertuta. Epaileak eskariari buruzko informazio gehiago eskatu du orain sindikatuari. Informazioa jaso eta erabakia hartzen duen arte, espedientearen prozesua etenean egongo da. Enpresaren arduradunek urriaren hasieran aurkeztu zuten enplegu erregulaziorako espedientea, 240 lanpostu suntsituko dituena. Glavistako langileek lanpostuak eta enpresaren aktibitatea bere horretan mantentzeko irtenbideak daudela baieztatu eta Eusko Jaurlaritzaren inplikazioa eskatu dute. Langileek Guardian enpresa hartzen dute erruduntzat. Lantokia dagoen lursailaren jabea da, baino lurrak saltzeari ezezkoa eman dio erosteko prest dagoen enpresa bat egonda ere. Asteazkenean Gasteizera eramango dituzte beraien aldarrikapenak, Eusko Jaurlaritza zein Legebiltzarraren aurrean buruko dituzten mobilizazioekin. Honekin, Nafarroara salto, aurrekontuen onarpena otsailera arte azeratzea espero dute. Hala, Nafarroako gobernua geldirik dago Europako batasunak defizit eta gastu arauak zehaztu arte. Gauzak geldi dira Nafarroako parlamentuan. Alde batetik, Europako batasunean eztabaida dagoelako finantza publikoaren arauekin. Ez baitut erabaki, aintzina jarraituko ote duten finantziaketaren aferarekin. Abenduaren 14an bilduko da Europako batasuneko kontseilua gai horri heltzeko, eta beraz, ordura arte itxoitea bertzerik ez dago. Bertzalde, Espainiako gobernua osatu gabe dago oraindik. Ogasun ministerioak aintzineratu du ez duela ezarriko estatuaren gastu mugaren eta finantza publikoaren gaineko bertze arauen irizpiderik, bederen urren gobernua osatu arte. Hortaz, Europako ekonomia erabakiak eta Espainiako erabakiak mantxo badoaz, zuzenki Nafarroan gehiago mantxotuko dira. Supongo que el gobierno ahora estará planteando eso también, qué efecto pueda tener un efecto dominó en cuanto a las reglas fiscales, que es un elemento
importante a la hora de considerar el déficit, etcétera, etcétera, ¿no? Y la regla de gasto y demás elementos de esas reglas fiscales. Gauzak horrela, itxoitea bertzerik ez dago. Nafarroa, Espainia zein Europako aintzin kontuetara zuzenki lotua dagoelako. Bada aurrekontuen bueltako berri gehiagoren zain Iruñean garela, atzo bertan azaleratu zen gai bat ekarriko dugu ona ere. Iruñeko udalak 1.650.000 euro eskatuko dizkio Labriteko pasabideko akatsak direla eta proiektuaren erredakzio taldeari eta lanak gauzatzeko ardura izan zuten eraikuntza enpresei. Iruñeko udalak Labriteko pasabideari San Bartolome eta Labrit eta Andre Maria Erreginaren plaza lotzen dituen zaldainari eragin zioten akats ondagarrien erantzule izendatu dituelako Boreas Nuevas Tecnologías, Óscar Pérez Silanes, José Carlos Pereda Iglesias eta Ignacio Olite Lumbrerasek osatutako lantaldea. Proiektuaren erredaktore eta obraren zuzendari fakultatibo gisa parte hartu zuten lizentziatzaileak. Zeinarian Construcción y Gestión de Infraestructuras, egun hartzekodunen konkurtsoan dagoena, eta baita Teusa enpresa eraikuntzak ere. Iragarpen horrek zoritzarrez agirian uzten du puntuz puntu bete direla gure aurre ikuspenak gertatukoari buruz. 4 urteko atzerapena, gezurrak, ilegaltasunak eta zaldaina itxita. Honen jatorrizko kostua ia iroikustu da. Izugarrizko burugabekeria. Hemen buru gogorkeri politiko handia egonda, baina seriotasun eta zintzotasun tekniko oso gutxi. Eta okerrena zera da, gastatutako diru guztia berreskuratzeko bermerik gabe gaudela. Akordio hori betearazteko eta aitortutako erantzunkizuna gauzatzeko, Iruñeko udalak 1,6 milioiko kalte ordaina eskatuko die erantzulei. Ordea, Iruñeko Sanduzela auzoaren auzia mahai gainean dago berriro. Auzokideen aspaldiko aldarria da ibilgailuen eta oinezkoei barkatu eragiten dien arazoa konpontzea. Iruñeko udaleko erronketako bat Sanduzelai auzoak pairatzen duen egoera hobetzea da. Hiriburuko sarrera honek hiritik sartu eta ateratzen diren ibilgailuak hartzen ditu, eta baita landaben poligonora lanera doazen autoak ere, errate baterako Volkswagenera. Udalak duela hilabete eskas errepide azpitik pasatzen den oinezkoen ibilbideari alternatiba emateko, zebrabideak paratu zituen errotondak biltzen dituen etxeetako 4 izkinetan. Habría que hacer algo más porque si no luego los coches que vienen tanto de un lado como del otro, si no les da tiempo a parar, luego habrá unos accidentes tremendos. Entonces yo creo que el ayuntamiento se tenía que haber esperado un poco más, pero no sé. Esto de momento está bien. Han puesto una solución, a ver lo que dura. Hori kotxeentzako azkenean denbora gehiago goten zara, eta atasko gehiago egiten dira, eta bueno, pues nola zaten da fabrikaz. Lantegitatik ateratzen direnean jende guztia, jende piloteratzen da batera, eta orduan hor atasko asko egoten dira. Auzokideak kontent dauden arren momentu zaldi baterako irtenbidea izateko asmoa du. Bitartean, gaur hasi da auzokideen proposamena jasotzeko eguna. 20 egunez, auzoan erroldaturik dauden auzokide edo kolektiboek proposamenak luzatu ahalko dituzte. Gaur bizilagun bat etorri da eta bere proposamena jarri du gure urnan eta uste dut 20 egunak egongo da urna hori egiteko. Pertsona batean edo kolektiboak, taldeak edo gauza bera. Gauzak horrela, Sanduzelai auzoarentzat erronka handia dago mahai gainean. 40.000 ibilgailuren fluxua konpondu eta auzoa 4 zatitan banatzen duen afera konponduz. Nafarroa aldekoak ala, nazioartera begira, Gazako gerra hasi zenetik 10 egun igarota, milaka pertsonak erabaki dute zerrendaren iparraldean segitzea, egoera larria gora bera,
Zirkustantzialki, Zisjordanian dauden gazatarrek araitzuli nahi dute beren senidekin hiltzera. And we are launching an EU humanitarian air bridge. Honekin, heldu gara gurean gaur buletinaren amaierara, hauek izan dira gaur-gaurkoz jasotakoak. Edo nola ere, badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian. Laster gara bueltan, albiste gehiagorekin, Sara Zozaia eta Bengok eginiko Maitia bestearekin nutziko zaituztegu. Ongi izan. Mugikorrik inoiz ez, tolestu daiteke nik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Gehiago, hau da, Euskal Herritik lantzeko gai bat ere izaten duzuela ikuskizun bakoitzean. Bai.